Izan anorexia nerviosoa, izan bulimia nerviosoa edo beste, gure artean gero eta ohikoagoak dira elikadura jokabidearen nahasmendu kasuak. Gaixotasun horien atzean, faktore biologikoak, sozialak eta psikosozialak daude. Bereziki, emakumeei eragiten dietenak. Eta sintoma ohikoenak norberaren gorputzaren autopertzepzio distorsioa eta beldurra izaten dira, pisuz igotzeko beldur handia esate baterako. Baina, zer eragin dute gaur egungo sare sozialek gazteon elikadura portaeran? Sare sozialak gazteon ispilu bilakatu dira aspaldi, estetika kanon eta perfekzio irreal bat erakutsi ohi duten ispiluak. Eta noski, gazteon autoestimuan, autopertzepzioan, zein norberaren irudian eragin zuzena dutenak. Ez da kasualitatea, esate baterako, 3 emakumetik bakarra egotea bakarrik gustura argazkietan duen irudiarekin. Eta gizonezkoen kasuan, gizonezkoen erdia egotea. Zure irudia desitxuratzen duten filtroak, publizitatea, nutrizioari buruzko gain informazioa edo desinformazioa, etengabeko konparaketa, besteen aprobazioa eta laikak bildu beharra, hainbat dira kontuan hartu beharreko arrisku faktore posibleak. Fair Play for Kids erakundeak egindako ikerketa baten arabera, sareetako algoritmoek, dieta murritzaileak eta muturreko pisu galera sustatzen duten irudiak eta bideoak erakusten dizkiete haurretan erabeei. Instagramen adibidez, elikadura nahasmenduak sustatzen dituzten 90.000 kontu aurki daitezke. Horrelako kontuen jarraitzaileen batazbesteko adina 19 urtekoa da, eta 3tik bat adingabekoak dira. Maili Etxeberria, edo saretan vegano egin bezala ezaguna, dietista nutrizionista da. Egunerokoan, Instagrameko guduzela jandabil lanean. Korrontaren aurka, bestelako elikadura ereduak ikusgarri egiten eta gure kontra doazen diskurtsoak salatzen. Bueno, ni Maili Etxeberria eta egin naiz. Azken aldian egia da, beti daukadala sentsazioa gure bura aurkezterakoan lanbidearekin aurkezte gehala. Eta ez zait gustatzen, baina aldi berean bada gure parte, ez? Orduan, oso pertsona sortzaile bat izateaz gain, giza nutrizio eta dietetika ikasi nun Gasteizen, eta gaur egun hortan nabil edo hortan saiatzen nahi naiz, enfoke, osasun, taila guztietako edo neurri guztietako osasunaren enfokean, pixkat aktivismo hori eginez edo saiatuz edo osasun profesional bezala, ez, garrantzitsu iruditzen zaitelako hortik hitz egitea eta fokua jartzea diskurtso. Ez da berria, baina, entzun behar da hortan. Sare sozialetan ikuste daudela input asko bai positiboak eta bai negatiboak elikaduran nahasmendutan eragin dezaketenak, bai positiboki edo bai negatiboki, ez? Azkenean erreferenteak dira sare sozialetan dauzkagun pertsona asko, beste momentu batean edo bizitzako beste etapa batean pelikuletan edo serietan edukitzak egun modu berean, eta nik uste gaur egun gertatzen dena dela erreferente honen falta daukagula edo ez ditugula bilatzen. Orduan, erreferente horiek baldin badia mezu negatiboak ematen dituztenak, normalean izaten diala, ez? Pandemian gertatu zana pixka bat, kirolarekin estremora eraman behar dugu, ze gure problemarik handiena da loditzea, edo jan behar dugu ondo, mezu horiek azkenean inkontzientean jaba ditugu, eta horiek indartze badia eta beste ezaugarri asko eduki behar ditu pertsonak, ez? Azkenean elikadura saldura bat multifaktoriala izango dalako. Horrek ez du laguntzen, orduan olako mezuak jasotze bat ditugu, okertu dezakete gure egoera edo predisposizio aukiezkeo gaixotasunean bukatu. Nire proiektua idea batekin sortu zen, gaur egun beste idea batekin egiten dut lan. Sortu zanean, nik veganismora trantsizioa egin nuen 2016 urte amaieran, eta eduki asko zegoen saretan, baina euskeraz bat ere. Ordu, hasieran intentzio horrekin hasi nintzen, eduki hori euskeraz sortzeko intentzioakin, veganismoaren inguruan. Egia da gaur egun, noski, partekatzen ditudan errezetak veganoak edo 100% vegetalak dira, nire dieta edo nire eguneroko erotasuna alakoa dalako, baina ez naiz hortan zentratzen, batetik ez nagolako eroso veganismoaren aktivismoan, guztiz eroso behintzat, eta bestetik iruditzen zaitelako osasun profesional bezala garrantzitsua dela nik ere ez, batutako neurri guztietako osasunaren inguruan hitz egitea, diskurtso horri indarra ematea, ez naiz saretan dagoen konturik handiena, baina hor jarraitzen dut tematuta euskeraz egitearekin, eta badakit horrek ere murrizten didala nire iristen naizen jendearen kopurua. Baina, hori autopolitikoa da, eta ez dut uste aldatuko denik. Eta nire proiektuan, konsulta online pasatzeaz gain, pixkat osasun holistiko edo integratibo horren inguruan hitz egiten dut, garrantzitsua iruditzen zaitelako
Naiz eta ni espezializatuta egon elikaduran ez, elikaduraz gain beste gauza asko daudela tartean eta horri fokoa ematea, batzutan gauza asko ahaztuta gelditzen dialako edo behintzat bigarren plano batean daudelako. Nik uste gaur egun sare sozialetan arazo oso handi bat daukagula, ez? Divulgazioaren demokratizazioak neurri batean ona handia egin du, baina aldi berean iritzi kritiko baten faltak askotan garamatza jarraitu beharko ez genuken jende hori, ez? Edo diskurtso baztertzaileak edo diskurtso ez interesgarriak gure ongizate orokor baterako, ez? Hor oso garrantzitsua iruditzen zait, oso kritikoak izatea jarraitzen dugun horrekin, ze sare sozialak ez ditugu kenduko gure bizitzetatik, eta erreferenteak hor daude askotan behintzat, ez? Orduan, garrantzitsua iruditzen zait oso kontziente izatea nor jarraitzen dugun horrek nola sentiarazten gaitun, ze pertsona batentzako eta beste batentzako oso diferenteak izan daitezke eragiten dituen sentsazioak, ez? Niretzako atsegina edo positiboan erreferente bat izan daiteke toksikoa beste batentzat. Orduan, nire ustetan hor intuizioakin edo emozioarekin asko jokatu behar dugu eta garrantzitsua iruditzen zait jarraitzen dugun pertsona horrek gu ondo sentiaraztea. Egiten badu zerbait inkomodatzen gaituna edo deseroso sentiarazten gaituna, unfollow.